Egunon, eta eskerrik asko, tortzegatikan. Larunbat goizez, gainera batzuk onduikon oporretan, eta beste batzuk lanian hasita, eta lehenengo aste bukaera deskansatzeko, baina, lanian hasita. Aitortu behar dizuet, bai Mano Larrañagak eta Kristinak, gai hau, Elgoibarko kirol jardunaren dimentsioa eta eragina mai gainean jarri ziatenean, eta hortaz hitz egitera gonbidatu ziatenean, pizkatxo bat bertigu ere ikara nabaritu nuela, ze kontatuko izuenik zuei ez, ez ditxuk esan duan bezala, Elgoibarko kirol errealitatearen ezagutza handiena zu edakazu ez da, eta esaten nun, nire ibilbide honetan 31 urte hauetan, datu batzuk eta badaskat jasota, eta nire aurkezpen honetan ikusiko dozue zuen lana ere balioan jartzen dudala, ezta. Eta, hasingo naiz gaiakin. Gaia kokatzeko, garrantzitsua ero ezinbesteko ikusi dut 3 kontzeptu hauek azaltzia, ez? Beraien definizioa zeintzu dian, ze Elgoibarko kirol jardun honetan garrantzia handia daka 3 esparrutan aurrera hauek ikusiko zuen nola banatzen dugun, eta alde batetikan lantzen ditugun helburuetan ero jarduera horretan, alde batetikan ariketa fisikoak oso biztakoa da ez, lantzen dela, energia kontsumoa duen edozein mugimendu dalako, baina batez ere jarduera fisikoa eta kirola ere aipatzen da. Hemen izenburuan kirolaz bakarrik hitz egin dugu, baina jarduera fisikoa alde batetik da helburu bat duen ariketa fisikoa, helburu bat duen ariketa fisikoa, eta ja kirolan bai araututa dagoen, instituzionalizaturikan dagoen, eta lehia moduan arau batzuk dituen egoera motorren bultzoa da. Kirol elkartiak hemen basaudete, eta seguruenik zuek lantzen dozuen helburuetarikoa kirola da. Baina hemen badaude beste elkarte batzuk, dantza ere ikusten dut, eta agian eskola kirola, jarduera fisikoaz hitz egiten dugula. Ciencias de la actividad física y del deporte. Dago profesio batero universidadean grado bat, eta bi kontzeptu hauek aipatzen ditu. Kirolaren definizio hau, bere garaian Parlebas da autore bat, eta hortikan jaso dugu eta eredu bezala hartu dugu, eta 2021 batean, Tercera Carta Europea del Deporte dokumentua ja etarasan, eta hor ja kirolaren definizioan emozioak ere aipatzen dira. Jendeak dituen erreakzioak, sensazioak, emozioak aipatzen dira. Nire kasuan, nire aurkezpen honetan datuak hotzagoak dira, eta ez naiz hartuko emozioetan, hau da, kirol jarduna Elgoibarren gizartean sortu ditzakeen emozioaz nik ez dut hitz egingo, eta aurrerago azalduko dizkizuedan datuak, datu hotzak dira, baina bai erakusten dutela, zuek kirol eragile guztiek egiten duzuen lana ze garrantzizkoa dan, eta ze eragina dakan herrian, ezta? Kirola Elgoibarren 3 alorretan, 3 esparrutan banatzen dut. Nikola ikusten dut behintzat, 3 arlo desberdinetan banatzen dela kirola eta jarduera fisikoa. Eta alde batetikan, batak eta besteek ere erlazioa dute transversalki, baina, eskola kirolakin hasten bagera, kontutan izan behar dugu ja, eskola kirola 1994 urtean ere, pasegon eskola kirola Elgoibarren, Campeonato de la señorita Anita, zaun plaza txikian egiten zan txapelketa bat, eskola kirol moduan aurrekin, eta ja orduan txe,
begira ja, 50. hamarkadan, esan bakarrikan egiten futbola, baizik eta olimpiadantzeko batzuk ere egite zuten, boloa, herrikirolak, futbola, ja, 50. hamarkadan. Gero, 1975-76 ikasturtean, ja hasi ginean pizkatxo bat, ero hasi zian, orain arte mantentzen dan eredu horrekin, ez? Multikirola dan eredu horrekin. Eta eredu hori izan da gero Foru Aldundiak, Gipuzkoa osoan, pizkatxo bat eredu bezala ere hartu izan duna, eta herri askotan zabaldu izan dana. Ja, 70. hamarkada aretan, taldekako 3 kirol egitezian, saskibaloia, futbola eta eskubaloia, eta gero banakako beste 5 kirol. Atletismoa, txirrindularitza, mendizaletasuna, pelota, bostian, ez da. Eta ja, orduantxe, multikirol horrek jarduera fisiko bezala ere garrantzi handia sakan eskoletan, eta orain arte mantendu da eredu hori. Hor bi datu azaltzen dira, 2018-2019 ikasturtia, izan zala pandemia baino leno, izan zan azkenengo ikasturtia. Gero, urrengo baia izan zan pandemian, eta horreten aldi bat egon zan, ez da? Eta datu hori erreparatuz, ikusi daiteke, ikasturte horretan 454 ikaslek parte hartu izan zutela, eskola kirolean. L batetik eta LH6 bitarteko aurren adin horietan parte hartzen da eskola kirolean, eta hor bi ikastetxek parte hartzen dute, dakizuen bezala, Elgoibar ikastola eta Elgoibarko herri eskola. Bi ikastetxe horietako matrikulazioaren kopurua, kopuru totala kontutan hartuta, 2018-2019 ikasturtean matrikulazioaren 53%ak parte hartu zuen eskola kirolean. Horrek suposatzen du, bitik batek eskola kirolean parte hartzen duela, hartzen zuela. Eta, sexuari erreparatuz ere, kontutan eduki behar da, 171ak mutilak zirela, eta 139ak neskak. Alde nabarmena dago, nesken parte hartzean eta mutilen parte hartzean, bi datu horiek konparatuta. Baina adierazgarria da, bitik batek behintzat parte hartzen duela eskola kirolean. Oso datu esanguratsua da nire ustez. Gero, pandemia garaian etenaldi bat egon da, eta berriro berreskuruetu zen eskola kirola 2021an, baina urtarrilean. Hau da, aurreko urteko ikasturtia nahiko berezia izan zen, kirol elkarteetan pistoletazo de salida pizkatxo bat leheno eman zitzai zuen, eta hor ja hasiak ziren umiak kirola egiten, baina eskola kirolian urtarrietik aurrera hasi ziren, eta hor ikusten da datuak zertxo bait jetxi ziela pandemia aurretikan genitxuen datuekin alderatuta. Eta matrikulazioarekin konparatuta, 157 jetxi da. 53-tikan 57. Eta baitaren nabarmena da, mutilen parte hartzea handitu egin dela, eta nesken parte hartzea jetxin dela. Ikusten duzue, 59-tikan, 29-ra, ia 30-ra jetxi dela, eta mutilen kasuan, 61-tikan, 30-ra pasa dela. Guzti honek, balio izan du pandemiaren etenaldi honek ikastetxeek hausnarketa bat egiteko, eskola kirolaren ereduaren inguruan. Eta aurreko lehenetariko diapositiban hitz egiten nuan jarduerat fisikoa eta kirola, eskola kirolan biak nahiko nahasturikan daude, bai jarduera fisikoa eta bai kirola. Ez da bakarrikan kirola egiten, baizik eta jarduera fisikoa egiten da eskola kirolean. Eta etenaldi honetan diodan bezala, ikastetxek ikusi dute, agian
eskola kirolean lehiakortasun handia, ero gezki ulertutako lehiakortasun bat zegoela, eta hori etetean nahi dute, eta agian eredu berri bat nahi dute, martxan jartzea. Horretarako, ikasturte honetan, eskola kirolaren egoeraren diagnosi bat egingo da. Ikasturte honetan, ontxe hasiko dana, egoera horren diagnosi bat egingo da. Kirol management enpresa bat Foru Aldundiarekin oso erlazio handia dakana eta eskola kiroleko bulego komarkalak bere esku daude, eta Oñatin ere prozesu bera martxan jarri zan, Azpeitin ere martxan jarri zan, eta Elgoibarren ere gauza bera ekiteko asmoa dakagu. Programa berriaren helburuak, lehenengo ikusi behar du, ikusiko da, diagnosi horretan ze egoeratan gauden, eta Gipuzkoakin beste herriekin alderatutara zelan gauden, ero lehen ikusi dugun bezala nesken parte hartzea zeatik handan, mutilenarekin konparatuta hain baxua, eta zer egin daiteken hori hobetzeko. Agian eredua aldatu behar da, ero agian eredua mantendu behar da. Lehiakortasun hori profesionalen esku utzi behar da, eta ondo ulertuta dagoen, ero ulertu behar den lehiakortasun bat, ero lehia bat mantentzea ere komeni dan ala ez. Orduan, diagnosi hori, orain egiten hasiko gara, ero hasiko dira. Programa berriaren helburuak ere eta edukiak lehen komentatu dudan, ero ditudan 3 taldekako kiroloiek eta banakako beste inbeste horrek mantendu behar diran, ero kiroletik jarduera fizikora pasatu behar gera eta arautu gabeko jarduera batzuk egin behar diran. Modu librean eta Zumaian martxan jarri dan bezala, ero beste herri batzutan, eredu horiek ere martxan jarri dira. Guzti hori, diagnosi hori, eta gero helburuak lantzeko eta edukiak zeintzuk izan behar diren ere jakiteko, ero erabakitzeko, eragile guztien parte hartzea espero da eukitzia, ezta? Eta alde batetikan eragileak zuek zarete, ikastetxeak alde batetikan, guraso elkarteak, txintxurreta kirol zerbitzua, koordinatzaile lanak eta begirale lanak, profesionalak dianak ere hor daudelako, eta beraiek oso ondo ezagutzen dute, eta egunero daude aurrekin lanian eta beraiek ere badute zer esana, udala ere, ekipamentuak ere eskola kirolaren eskutz lagatzen ditulako, eta beste diru laguntzak eta beste baliabide batzuk ere jartzen ditulako, eta batez ere baita ere, kirol elkarteak ez, zuek ere hor parte zaretelako eta azkenean elkarlanean aritu behar garelako, ni behintzat horrela usten dut, eta eskola kirola eskutik, eskola kirolean eskutik joan behar garelako, ez da. Eta bestela ere, kirol elkarteetan eskola kirola ere lantzen duzuelako, hau da, LH3-tikan aurrera ere, zuen eskoletan, kirol eskoletan, badituzue aurroiek, bai igeriketa eskolan, futbol eskolan, atletismo eskolan, Elgoibarko kirol elkarte batek lagunak pilota eskola daka izena. Nik uste dut oso garrantzitsua dela kirol elkarteen parte hartzea prozesu guzti honetan, ezta? Eta horrela egingo dela ziurtatzen dugu. Eta gero, programa berriari emango zitzaion hasiera ero asmoa da, ematea hasiera urrengo ikasturtearen hasieran, 2023-2024 ikasturtean. Ikasturte guzti hau balioko du eredu berrian inguruan lantzeko eta urrengo ikasturtean lantzen dana martxan jartzeko. Bigarren alorra, lehen komentatu dugu, alde batetik eskola kirola. Beste bat,
kirol federatua. Eta hemen bai, kirola hitz egiten da. Hemen dakazuen zerrenda honetan ikusi dezakegu Elgoibarren kirol elkarte egintzak ze garrantzia dakan, ez da? 27 elkarte. Ikusten dugu, sarrena Klub Deportibo Elgoibar 1917an sortuz zan, eta bere jarduera ez da eten, urte guzti hauetan. Eta, hor daude zerrendatuta, esan daiteke, sortze urtetik, sortze urtea kontutan eukita, ez da? Asterisko batekin daude, elkarte bezala mantentzen dira batzuk, Baltasar adibidez, baina ez dake kirol federatu jarduera bat. Orduan, horiek esan daiteke, kirol federatu multzonetatikan desagertu egin direla. Baina hala ere, 27tikan boskentzen baditzugu, 22 elkarte dira, momentu honetan Elgoibarren daudenak. Euskal Herriko kirolaren behatokian, 10.000, 15.000 biztanleko herrietan, bataz beste 14 bat elkarte ematen du ditzuela, herriak bataz beste, eta gure kasuan 22 daude, ez da? Hor, aipatu diteke, ez dakit oraindikan marga etorri da, baina adibidez Urnobitza, hor 2000 eta hor dauden data batzuk, Eusko Jaurlaritzako erregistroan emanda dagoen data bada, baina lehendikan ere sortuta daude, adibidez Urnobitza 1987an sortu zen, Txusko motoklub bezala, eta hor asaltzen da 2013an sortu zala, baina hor badaude fetxen aldaketa batzuk, baina kopurua hori da. Zeratik handago hor franja bat erdian, ikusten duzue, 1989an, eta 1989 arte, 10, zenbat talde sortu zian. 1988an, Oleiza kiroldegia sortu zen. Nik uste dut, Elgoibarko kirol jardun horretan, eragina handiak izuela, Oleiza kiroldegiaren eraikuntzak. 1992an, Bartzelonako Olimpiadak. Horrek ere, gizartean, eragina handiak izuan. Batez ere, teknikarien profesionalizatu zentzu horretan, ez da? 1993an mintxeta sortu zen. Eta horrek ere eragina handiak izun. Eta, 90garren hamarkada horretan, izan zen, kirol elkarte egintzan, bum bat bezala, ez da? Eta kirol elkarte pilua sortu zian. Horrek ikusten duzuen bezala. Gero, orain dakagun gizarte honetan eragina handia auki duana, ez? Federatu kopuruei begiratuta, datu horiek dira 2021-2022koak. Azkarra gugun gonez, Imanol ja urduri jartzen da. Eta gauza da, hor daude, zenbat federatu dituzuen kirol elkartietan, eta hemen 1457. Ikusten da, kopuru totala, ez? Federatuen kopuru totala, Elgoibarren dakagun datu hobeketara daude, diru laguntzen memorietan zuek aurkeztu duzuen dokumentuetatik. Eta, igual egon lehike aldaketan bat kopuren baten, baina, horiek dira zuek azaltutako kopuruak. Eta, 1457 federal horietatik gizonezkoak 167 da, eta emakumezkoak 133. Eta Elgoibarko biztanle kopurua kontutan eukita, 11.500 gutxi gora diela, biztanleak momentu honetan Elgoibarren daudenak, 12% federatua dago, 12%, 12,6. Eta horietatik 8,4 gizonezkoa dira, eta 4,2 emakumezkoak. Euskadin bataz bestekoa 6 da. Orduan, ikusi ze alde dagoen, ez? Ze indarra
dakan, zuek kirol elkartietan daukazuen, mugitzen duzuen jendia eta kirol federatu, kirolari federatu kopurua. Kluben aurrekontua kontutan eukita, hor jarduera, ohiko jarduera, urte guztian zehar txapelketetara, astebukarero entrenatzaileekin, hor da zuen aurrekontua kontutan eukita, zuen aurrekontuak kontutan eukita 350.000 euro mugitzen dozue. Eta federatuko purua, kirolari federatuko purua kontutan eukita, federatu bakoitzeko ze koste daka, ze gastu daka, 207 euro bakoitzak. Hau da, zuek denboraldi hasieran gurasoei urteko kuota zenbatekoa dan, erropantzako eta tanto, bera, kirolari bakoitzak bataz beste, elkarte batzutan garesti urtetzen da, bestatutan merkio, lizentziak ere, segurua diela eta, baina bataz beste hor dago. Orduan, datu hori ere esanguratsua da, zuek pizkatxo bat referentzia bezala ukitzeko, badakizuela. Eta gero, kontuta ukitzen badugu baita ere, kirol federatuan jarduera, esoiko jarduerak, txapelketa, probak antolatzeko, erakustaldiak eta bestelako, herritarrentzako ere aisialdi bezala, erakustaldi, espektakulo moduan eskaintzen dozuen txapelketa proba guzti horietan ere, 157.000 mugitzen duzue aurrekontua. Horrek, kantidade horrek 488.000 euro. Nik uste dut, zenbaki potentia dela. Ekonomikoki zenbat mugitzen duzuen, zuen baliabideak zelan lortzen duzuen. Ate joka, tabernaz taberna, sponsor, patrocinio, enpresa, udaletxe instituzio, foru aldundia, Eusko Jaurlaritza, importantia da. Eta balioan jartzen edot, pizkatxo bat zuek egiten duzuen lana. Ze Elgoibarko Udal Kirol Patronatuak 1.500.000 euroko aurrekontua daka, abonatuetatik lortzen ditu diru sarrerak, ikastoletatik, ia eren bat zuek mugitzen duzue elkartien artean, ez? Eta datu potentia dela, iruditzen zait. Hirugarren esparrua aisialdiko kirola zan, aipatzen nuana. Eta hor batez ere, badago jendea libreki egiten duan jarduera fisikoa, astebukaran segurazki gaur bidegorrian jende asko biliko da pasian, ero mendire irtengo dana, ero bizikletan zikloturista moduan buelta tematera urtetzen dana, jende asko da bilorrela, aisialdi kirola egiten duana. Baina, Elgoibarko Kirol Patronatuak bere ikastaroetan eta baita ere beste elkarte batzuk dantza bezala udal instalazioetan egiten duten ikastaroa kontutan eukita, datu hori ematen du. 152 gizonezkoa diela eta 148 emakumezkoa diela. Azkartxo jungo naiz, baina, hileko 1.160 ikaslek parte hartzen dute ikastaroetan, barkatu, 159 da gizonezkoa eta 161 da emakumezkoak. Hau da, ikastaro horietan parte hartzen dute emakumezko gehiago, aisialdiko kirol horretan, jarduera horretan, gizonezkoa baino. Eta horrek suposatzen du, kopuru horrek suposatzen du Elgoibartarren 10% dela. Kirolak ze eragin dakan, ze presentzia dakan, udal aurrekontuetan. Udal aurrekontuak 3 esparrutan banatzen dira, 3 sail desberdinetan banatzen dira, eta guztira 17 milioi aurrekontua aukidu 2022 urtean, eta, hor ikusten duzu,
ikusten duzue, herritartasuna eta lurraldea antzerako, kantitatea mugitzen dutela, eta gero antolakuntza pizkatxoa gutxio. Herritartasunean dago kirola sartuta. Hau da, herritarren gandikan gertuen ero herritarrei zerbitzuak eskaintzen dien esparru horretan, ero sail desberdinetan, hor dago sartuta kirola. Eta ikusten duzue, gizarte ongizatean, ero gizarte ongizate saila dakala aurrekonturik altuena, 1.706.000 euro, eta gero, atzetikan, kirola dagoela, ez? 1.400.000 eurokin. Kultura, jaiak eta guzti hori ere, 1.158.000, eta gero, hezkuntza, gazteria eta euskera, eta berdintasuna. Horrek, esan nahi du, ze garrantzi ematen dion udalak kirolari, eta herrian, dakan aurrekontuetan, kirola dakan, herriaren aurrekontuetan dakan eragina. Kirolak ere badauka bere presentzia prentzan, eta barren eta El Diario Vasco dira, prentza Elgoibarko, esan edet, Elgoibarri buruz dakan, egunkariak, esan edet, Berria eta El Correo jaztak Elgoibarko karta eta Elgoibarko informazioa bakarrik ematen duten horri aldi bat, ezta? Orduan, nahi esan dut, barrenetik eta Diario Baskotikan, beraien Elgoibarko albistea bakarrik ematen dituzten espazio bat eskaintzen dutena, horretara dut, 2022an, kirolak ze presentzia eukidun albiste kopuruan. Barrenen publikatu diran, orain arte publikatu diran albiste guztietatikan, 122ak kiroleko albisteak izan dira. Gizarteko albisteak 121 eta kulturakoak 19, eta gero badaude beste alor batzuk, hezkuntza, aisia, ekonomia, hirigintza, euskera, jaiak eta ero besteak, ez da? Baina hor ere, ze garrantzi daugan ez? Edabideetan, kirolak. Eta El Diario Vascon aurtengo datuak zinezkoak izan zaite lortzea, baina 2019koak banitxun eta hor ere, gainera 2019aneko urte bereze izan zan, ez? Elgoibarko herria izan zen Europako kirolaren herria ez da, eta hor, baina, hala ere, egin zian jarduerak, urtero egiten dienan antzekoa dira, ez da. Eta hor ikusten dozue, kirolak 140 dakala, besteak orokorrean bilduta 113 eta kulturak 127. Hori albiste kopurua kontutan eukita. Espazioa kontutan eukiko bagenu, hau da, albiste horri alde horretan kirolak okupatzen duan espazioa kontutan eukiko bagenu, ondiokan ere aldia kirolana asko zera handiago izango zan, ez? Ze kultura agenda albiste bada eta irulerrodia, baina kiroletan asaltzen dian albisteak bere argazkiakin eta bere espazio handia okupatzen du. Eta ondorioak, nik hiru bat ondorioetarako nituzke. Alde batetikan, Ni gogoratzen naiz Miguel Diego, Iñaki Ugartu buruk ere ezagutuzun. Miguel Diego ja oindala 30 urte, Miguel Diego Eibarko kiroldegiko zuzendaria zan eta pizkatxo bat ordantxe hasten ginean entzako erreferentzia bezala eduki genduen eta gogoratzen naiz berak esandako frase bat, ero esaldi bat izan zala, el deporte aúna voluntades. El deporte aúna voluntades. Eta kasualidades, uda honetan hor, merkatal zentro baten, holakotxe denda, kirol denda handia, forun. Kirolak batzen gaitu, beraien dendarien kamiseten logoan, kirolak batzen gaitu, esan joe, oindala 30 urte, ja, Miguel Diegok, ja, esaten zuen.
eta oso garrantzitsua da, ez? Kirol eragile guztiek egiten duzuen lana, kirol elkartegintzan egiten den lana, eskola kirolean egiten den lana, ze azken finean, kirolaren bueltan gizartea koekzionatu elkartu egiten da. Eta herria, osasuntxoagoa, indartsuagoa sortzen da. Eta ezinbestekoa da, kirol elkartegintza hau mantentzea, baina ahuldade bare batzuk ere badaude, denboran jarraipen hori mantentzea, erreleboak, elkarte batzuk atzetik zuzendaritza taldean jende berria sartzeko dituzuen zailtasunak, eta aurreko datuak ikusita eta ze garrantzi eta ze eragindakan Elgoibarko gizartean, agian eskola kirolan egindan bezala, azterketa bat, diagnosi bat, plan estrategiko bat, agian kirol elkarteen artean ere komeniko litzateke horrelako zerbait egitea, batez ere, errelebo bat sortzeko, ez? Eta agian, baliabide batzu jartzeko, jendia animatzeko, elkarteetan parte hartzera, elkarte batzutan badago errelebo bat, baina beste batzutan zailtasun gehiagokin aurkitzen dira, ez? Ero aurkitzen zarete. Eta badakit, udala ere, ekintza batzutan ere badabilela, buruan badakala, elkarte ekintza horretan, voluntario bezala dauden pertsona ero herritar guzti hori ere pizkatxo bate animatzeko eta elkarteetara hurbiltzeko ahaleginak egiteko, ezta? Orduan ere ondorioetariko bat hori da. Oso garrantzitsua dela kirol federatua eta agian hori mantentzeko erderaz, antes de que nos pide el toro esaten dan bezala, igual, neurriak hartu beharko ditugu denon artean, eta aztertzen hasi nola segizartea aldatzen dago, oso azkar eta komeni da, lehen horri heltzea. Bigarren ondorioa, eskola kirolan hildotik, eredu berri honek ez desala kirola alde batera laga eta jarduera fisikoan bakarrikan oinarritu. Orain arte lehiakortasun hori geizki ulertuta izan bada ere, profesionalen esku eta ondo sustatuta kirolak ere bere leku auki behar du. Eta eskutik joan behar da kirol elkartekin batera. Eta, bizkatxo bat ondoren aldetikan, bigarrena hori izango litzateke eta hirugarrena, udalak orain arte izan duan kirolarekiko sensibilizazio hori oso garrantzitsu izan da. Lorpen hauek, datu hauek lortzerako orduan, ez da? 88an, Olaiza kiroldegia. 93an, Mintxeta. 2000 eta 2002, Mintxetako igerilekuak. 2008, padelpistak, tenispistak, gero etorri zean espinineko gela. 2007an eta 2007an baitare, belar artifiziala aldaketa. 2015an, Mintxetako kiroldegia. 2019an, Mintxetako piztinetako urparkea eta hemengo skate parkea. Ia 5 edo 6 urtero, tarte horietan, udalak inbertsio potente bat egin du. Kirola, aisialdi, jarduera fisikoan buelta horretan. Eta nik behintzat 31 urte hauetan, alkate eta kirol zinegotzi eta kirol ez behitzik eta baita ere edozein zinegotzi talde horietan oso sensibilizazio handia ikusi dut kirolarekiko ez, ze garrantzi eman dioten, gero hor asaltzen dian datuak, kirolak, Elgoibarren duan eragina
kontutan ere uki dutelako. Orduan, ezinbestekoa izango litzateke, hori mantentzea, garrantzi hori mantentzea eta sensibilizazio hori mantentzea. Hemen daudenez ere, hortaz baliatzen ez eta aprobetxatzen dut, ez. Eta bukatzeko, denbora guzti honetan, gure udalean dazkagun, kirolan eta jarduera fisikoan alorrean dazkagun helburu guzti horiek bete ahal izateko zuen laguntza ezinbestekoa da, ez? Eta izan da, eta izaten ari da. Orduan, bai ez bakarrikan kirol elkartien aldetikan, baizik eta bai ikastetxe, guraso elkarte, eskola kirolan eragilea, koordinatzaileak eta monitoreak, orduan, danak ikusten duzu ze garrantzia dakazuen eta guretzako oso baliagarriak eta beharrezkoak eta ezinbestekoak zeratela. Eta horregatik, nire aldetikan, nire esker honenak eta mila esker.